Ba aldakizu, Araban indarkeria matxistaren biktima diren emakumeak, babesgabetasun egoeren dauden adingabeak, edota familia zaurgarriak hartatzen ditugun 1000 langile baino gehiago garela? Naiz eta 100% zerbitzu publikoak izan, Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak eta Gasteizko udalak, hainbat elkarte naiz enpresa, pribatu azpikontratatzen ditu hauen kudeaketarako. Ondorioz, urtean gure soldata, langile publikoena baino 10.000 euro txikiagoa da 56 ordu gehiago lagan eginez. Negozio borobila, ezta? Aurreko hitzarmena 2020an amaitu zen. 11 hilabete baino gehiagoko negoziazio prozesu baten ostean, guztion artean baloratu behar dugun proposamen bat jaso dugu ahizarengandik. Hurrengoko puntuetan datza, abenduaren 2ko mahai negoziazioan patronalari helarazi genion azkenengo proposamena. Hauek dira gure gutxienekoa. 32 orduko lanaldi murrizketa, egungo 1638tik 1606 ordura 2020an. Soldataren 7,5%ko igoera, indarraldia amaitzean KPIa bermatuta. 2024ko urtarrilaren batean gaixotasun arruntengatiko aldi baterako ezintasunaldian kobratutakoa egungo 75%tik 80%ra igoko da. 2024ko urtarrilaren batean igandeen konpatibilidadea txanda plusarekin eta gaueko plusarekin. Garbiketako langileak 2. taldera pasatzea. Izatezko eta berezko bikoteak erabat parekatzea, horiek zehazteko proposamenak onartuz. Hurrengoko abenduaren 11an 12:30 Andra Mari Zuriaren plazatik manifestazioa, Arabako Eskuartze Sozialeko 3. hitzarmenagatik. Garrantzitsua da zu eta zure inguruko guztiak bertan egotea. Guztion artean hitzarmen bat lortzeko borroka posible da. Zuregatik da, zuretzat da, parte hartu.